Guardiola. Ni estalpean da zuek eurian. Hemen hau zue, jelkide urtetsu bat. Pozik, hainbeste euskotar zintzoen artean. Ni ere, beste euskotar bat. Gaur, aberriaren eguna dalako, ta ez alderdiena. Gauza bakoitza, bere garaian. Nazio bat gara, gure kultura bereziak, gure hizkuntza nortasun emaileak sortu dutena. Nazio txikia bai, baino nazio indartsua, kementsua, langilea, menpera ezina, itxaropen ez betea. Baita ere, estatu gabeko nazioa. Bi estatu arrozen artean zanpatua, estatu etxaiak. Gu edo txikitu, edo eta asimilatu nahi dutenak, nahi kaituenak. Gure amesa, estatu bat. Gure fedea, estatu hori sortzea posible dela. Gure ziurtasuna, nazioaren oberako izango dela. Bai kulturan, eta baita ere, eguneroko gian. Gu denon erronka, gu denon erronka. Estatu hori, nazioaren babesleku hori, etxe hori, zutik jartitzea. Zuri edo gorri edo orlegi margotu godun, etxea egin ondorengo eztabaida izan bedi. Eta ez oraingoa. Aberri eguna, abertzalen arteko besarkada eguna. Apalik, nerea eskaintzen dizuet.